Kaixo kuadrilla, zer moduz, bueno, tamales ezin izan daiz egon hor bertan pertsonan, baina ala ere, buktu berbun lehiakataren sari banaketan ere nik egon nahi nuenez, bideo hau bidaltzen dizuet. Adi, ze sari nagusia, Naia Yeste Rodríguez entzat dijoa, Estolda jolasa izeneko liburuaren inguruan egin duen buktu beharen gatik. Adi, ze epaimaiak dioenez, Naiaren proposamenak modu sotilean erabiltzen ditu ikusentzunezko baliabideak. Argia eta zuzena izanik, kalitatezko liburu gomentioa egin du. Ole Naia! Gainera, epaimaiak esan du baita ere kameraren aurrean naturaltasunez hitz egiten duzula eta esaten duzuna oso ondo ulertzen dela. Eta gainera, bideoak ez du beste munduko muntailik, baina edizioan gehitzen dizkion elementuak bere kontakizunean asko laguntzen dute. Hori dio epaimaiak. Hasiki 2020ko BookTuber Boom lehiaketaren sari nagusia Bilboko Naia Yeste Rodríguez entzat dijoa. Sari bezala adi, daukazulako diploma bat, kamera bat zure buktubeak egiten jarraitzeko, mikrofono bat, tripode bat eta 200 euroko saria. Nik animatzen dizut Naia badakidanez YouTubeen kanal bat daukazula, zure kanal horretan literaturari eta liburuei bere huekotxoa edo bere tartetxoa eskaintzea. Liburua gomendatzeko gaitasun izugarria duzu Naia, asike nik hori esplotatuko nuke eta horri garrantzia gehiago mango nioke, asike animatu eta jarraitu horrekin asko balio duzulako. Agur!